Azken asteotan COVID-19 eragindako positiboek gora dijuz, egunez egun. Orokorrin egoera kaltegarrile o kezkagarrile baldin bada ere, esan azpitiko datuek oso kezkagarriek diela. Herritar asko daude etxien, gaixo edo eta konfinauta, eta hemendikenez hauei eta behaien ingurukuei animuk eman nahi dizkio, eta adierazi udaletxeko batiek irikita daudela, behaien beharrai erantzuteko gaudelako. Esan Eusko Jaurlaritzak atzo arratzalde gau bitartean iragarri zitula, egoera honi aurre egiteko aplikatu beharreko neurriek zeintzuk dien, eta gaur goizienez gobernutaldi bildu gala neurri horiek aztertzeko, eta baita ere geuk hartu beharreko beste neurrien hausnarketa bat egiteko. Gure helburu eta asmo da Eusko Jaurlaritzak ezarritako neurri horiek era zorroz baten aplikaraztie, eta hortaz gain esan udal instalakuntzatan martxan dauden protokolo eta prebentzio neurriek zorroztu ingo ditugula. Honekin batea eragilekin ere harremanetan jarri gehala, behik antolatoko ekintzatan ere prebentzio neurriek zorroztu ditzaten, eta behin-behinen gure aldetiken antolatoko ekintzak bertan behera gerako die. Eusko Jaurlaritzak ezarri ditu neurri batzuk nahita naiz bete beharrekuk eta gomendio batzuk ere jaso ditu, eta hemendiken azaldu nahi dugu gomendio horiek gure egin behar ditugula eta bete egin behar dila. Uste du egoera honek eskatzen digula horiek ere bete araztiez, ahalik eta askarren bueltiman alizateko. Norbanakoek hartu ditzagun ardura hau eta denok alkarrekin uste dugu erreixo eta batuta aurre ingo digula birus honi eta gure aldetik animok eman da noi.